Udako solstizioa gaur, eta ezkutuan ibili da eguzkia. Udako solstizioa da egun bat, nun eguzkia justu kokatzen da urteko bere altuerarik handienean. Eguerdiko ordu bata bederatzi gutxiagotan heldu da gorenera. Ilundu arte beraz, denbora gehiago behar ere. Horregatik da gaurkoa, egunik luzeena, 15 ordu ingurukoa. Aurten era berean, orain arteko udarik luzeenetarikoa espero dugu. Lurra mugitzen da pixka polikiago, uda horregatik irauten du pixka gehiago. Gutxi gora bera, uda iraungo du 83 egun eta 15 ordu, eta pos, konparatzen badegu neguarekin, 3 egun eta piko diferentzia dago. Datorren uztailaren 4an izango da ordea, eguzkia eta lurra elkarrengandik urrunen egongo diren unea. Afelioaren eguna deiturikoa. Uda heldu dela eta ospakizun handiko egunak aurretik. Astronomiak zientzia espazioetara erakarriko du jendea. Su inguruan batuko dira berriz ohitura eta errituak. Se celebra normalmente con música eta dantzaren bitartez ospatzen dira suaren eta uraren egun hauek. Y del fuego. Y sobre todo la alegría. Baina batez ere eguzkiari egiten zaion omenaldia da. Y es una especie de, bueno, pues de homenaje al sol. Irailaren 23an hartuko dio lekukoa udazkenak. Eguzki bila jarraituko dugu ordu arte.